Kaixo, txoriene, gaur berriz gatoz, astia bukatzen, errezeta oso goxuekin, ekitzue, ostiraletan itxeitxugula, ostiral bizitarien egunak, hau da, astebururako aproposak dienoran errezetak elkarbanatzeko, zenidiekin, familixekin, lagunekin, eta nik gaurkoan ekarri dut fideo sopa, fideo plater bat. Fideua, fideo sopa, fideo fregituak, Ez da fideua bat da fideoak. Fideoak itxasapoarekin. Ze fideua iten da, lehengo apurtxo bat txigortu, gero kendu, ez bada, fideoekin egin jako, hola, itxasapoarekin. Eta sopa moduan jango du, baina? Ez. Ez da. Zango da plater bat. Ordan lehengo fideoak eta gero arrein... Hori da, ontsa ikusiko zuen. Ontsa kontakotzen zelan eingoten, baina lehen hau, zigorre kontakosku, ez egingo dauen berak errezta motzu ezela. Ni postre ekarri dizuet. Egia da, ostiraletan ekartzen dugu zerbait berezia beti, baina postre gutxitan ekartzen ditu, eta gaur ingo dugu, salseiko zerbait, laranja eta jogurtarekin indako olako kopatxo bat, errezeta eta oso goxua eratzen dena. Oso ondo. Nire errezeta, holan joango da. Itxasapuan burua eta ezurrak lapiko baten jarri, eta gehitxuko porrua azenarioa, ardo txurisa, ura eta perrexi apur bat, sal daiteko. Gero iragazi eta asafraia gehitxuko zau. Itxasapua mokadutxua bezalako tamainan moztu eta salteatu ingo dutxugu, horrek gorde, eta sartagin berdinean berakatza eta tipula erregoziko. Gorritzen danean tomatea gehitxu pipera utzakin batera, gero ardoa putxo bat bota, alkola lurruntzen danean salda eta fideoak jarri eta egozi ingo ditugu. Egosketa bukatu baino 3 minutu lehenau, itxasapua gehitxuko eta perrexi zerbitzatuko dana. Beraz esan dakoa, salda batekin hasiko gara, gainera, arrain salde batek, komenta dutzuegu, behin baino gehixeutan, aragi salda batek, eramaten dagoela bere denbora, baina, arrain salda bat, 15-20 minututan enleike, eta ez da komeniez, 45 minutu baino gehiago, ordu erdi baino gehiago, azkenean, zapore txarra hartzen da, azkenean mikatza, eta... Ni hori esan beti hori egin izan dut, eta jarraitzen dut egiten. Bai? Baina Gironan egon ginen, eta nire bizitzan janduan arroz gozoena jandu genuen tokian, pega esatzea, eta hemen arraiz salda bat daukagu, gau guztia izaten duguna hemen martxan egosten poliki zapore guztia konzentratzeko dari. Bai, Kagu la letxe. Eta egia da, niona galdetu da, eta ez dakidana agian, arraiz salda normala egiten du, eta gero iragazi eta gero gauean plop-plo eukitzen zuen konzentratzen zaporiak ero. Igual hori bai. Nik ulertu nuena da, ez, dana arraiz alda, ezur guztiekin da, eukitzen zuela gau guztia. Eta nion galdetu, holan izango da. Beraien sekretua hori izango da, eta egia da. Edo igual barazkisak utzi bai, gau osoan, ordutxo bat lehena barraina. Baina horrek ez daukaz, egia da barazkiak ere, atara diozu, ezurrei eta, behien ezurrei eta gehiago, denbora, sustantzia ataratzen denbora gehiago behar da. Arraianak eta barazkiak beraiek, denbora, askarra ataratzen da, bere, zan dezagun bere zaporea ero, ez? Orduan, ez da nik betikoa, gauza askotan, egia da, urtekin aurrera inala aldatzen junaiz, baina beste batzuk hor hiltzatuta geratu zaizkit, naiz eta gero jakin gaur egun era berria daudela proba egiteko ero, eskolan erakutsi ziguten, bexamela egiteko esnea beti beroa. Eta nik egia da esneotzakin da frogatu, eta ateatzen da, baina niri egia pinporta batzuk ataratzeko arrisku gehiago dagoela. Orduan, beti beroa. Ez da egiteko, eta horrek geratu zaizkit hor hiltzatuta. Lekzio batzu dira, bai ala bai holan. Bai ala bai, eta gero esatuzu, gero, igual zentzurik ez daukatenak, ez? Eta egunerokotasunean beba daude gauzatzuk, bizitzak erakusten dizula, gero, agian ez daukatela zentzu gehiegi, baina gero hor aitzakia daukazuela esatuzu, haizu, nik jadin badaukat. Eta nire mania dauzkat. Eta holan erakutsi zidaten da. Bai, eta holan iten da. Manien kontua, eta bata, fideoak, neurria, sopa bat izango bazan hau, pate. Pentsatu sopa bat inbar dugula gaurkoa. Vale. Zein da neurria? Nik sopa bat, esango nagoen, eskukada holan pertsonako, ez? Bai. Hori izango zen, baina, claro, legunean noiz hitzein du, hasta hontan hitzein du. Eskukada desberdina dira. Eskukada desberdina du, ez da, nik oso eskutxikia dukat. Baina, hemen, lantaldean badaude batzuk, eskua batzen dizutena, eta zure eskua desagertu iten dala hor barruan. Claro, horrenez, nireak 20 gramo sartzen badira, bestean sartuko dira 40 gutxienez. Orduan eskuka dena, hor, normalan esaten da 21 gramo, kalkulatzen da pertsonako, eta gero, noski, orduan esaten, orduan 4 lagunentzako 80 gramo, baina badazpa 100 egiten dozu, norbaitek errepikatu nahi badu, harentzako izateko, ez? Eta hor,
baita gehitu behar da salda gehiago. Hor ere kalkulu bat imar dugu saldana, zenbat. 200-250 gramo salda pertsonako, sopa bat egiteko. Orduan, horrekin kalkulakiz, egiten badugu, bota 100 gramo, baina salda gutxiago, gero geratuko zaigu hor, lodi. Lodi. Eta horrek soluzioa badauka. Fina ustea baino, nahi duzan, fideo gutxi botatzea baino, soluzioa hobiago badauka, lodi usteak, zeur pixka botatzen diozu. Hori da, eta gero lusatu zeike, apurtxo bat. Hori da, indarra galduko du salda, baina, bueno, baina inalda. Nik mania, ez da mania, baina oitxuria bai, beti saldai, bai alabai porrua eta azenarioa. Zaten da, oi asko nahi, berdina botatutat. Arraina nahi, bebai. Aragisai, bebai. Nik horrek bi barazkixak. Gero, aukitzoten, puntatxuak hori, asa erdi daukotela. Barren gorri batzu daukotela, ez dakize, bota itxotzat. Baina, bai alabai holan izan bidauenak, porrua eta azenarixua. Hori da, nola dau, iruko hori kristautasunak ilotu daukana. Irutasun santua, o Santa Trinidad esaten dara. Kipula, porrua, azenarioa. Beti. Horrek, danei, horrek irurak, naiz eta tipula ez duten aukitzen, ez badot aukitzen egun horretan, porru gehiago botatzot eta jazanik, porrua eta azenarixua. Ja, beha, nik etxean kipula beti daukat. Bai dala, falta ez, porrua agian, ez dut izaten batzutan, baina, eta azenarioa agian ere izan alda ez egotea, normalean izaten du, baina izan alda ez izatea, baina kipula beti dago. Orduan, saldai, hiru horiek ezin dira falta, eta erosu esan duzu, arbia ero bat dima daukazu, apio pixka bat, txorienen erabili duzula, eta ez dakizula zertarako erabili gehiago sartzen duzu. Honek zaitzen dauen aguaken. Burua eta azurrak endu dotzaguna itxasapuai, hori, barrura, pipipi, gero, perrexillanak, purtsu bat behitu, gero erabili bidogunez, honen ostuak. Nik? Ostuak saldai enborrak ero botatze izkio. Hori txortenak. Orduan, gero erabiliko honek ostuak eta txortenak barrura, eta niri bai ala bai gustatzen gat ardo txuria purtxo bat bai botatia. Vale. Gabe ere alda, ardo txuria arrein saldari ondo, bueno, edo zein saldari ondo entortzen zain. Ondo tornako bai. Orduan, hau, urez estali, eta hori, 10-15 minutu, gero, kontauko ditugu. Hau, irakiten utziko, gatza purtxo batekin, ur gehiago. Biatuko eta gero, iragazi hostien, botako zau asafraia, saldia iberai. Eta horrek emango za azkenean gure platerai, zaporia eta koloria. Fideua, ingo zu azkenean, ez? Ez da fideua. Ez que fideua nik pentsatzen dagoen zala, lehen hau txigortu inbizinula fideuak eta hau. Ez, txigortzearena da bai edo ez. Hobeto egia da, txigortzen baduzu, egin duen hemen, fregitzen baduzu aurrena, gero ez da fideoa horrein pasatua geratzen ero, ez? Bestela pasatu inaltzaigu. Baina koskeiteko eta beste testura badauka. Baina bestela niretzako, fideoa, gero, Valentziar batek barkatu nazala, fideoa da, paella bat ingo bazen moduan, eitea, fideoa arroza beharrean, fideoak erabilita, niretzako fideoa bat hori izango zen. Gero hemen otorten die, holan, jendia esalut ditxen eta paella ez paella deitu holan esposo ditxen da. Fideuanik, horregatxik, errespetua emate dozta eta esate dut. Joske, ez dut zagure holan deitzia. Ontxe, itxasapua gelitu jakun aragixakin, holan, mokadutxoko tamainan, honek plantxanein, eta gorde. Ze honek gero gehitxuko ditxugu, gure fideua, kakotxen artian. Itxasapua fideuek. Hori da, itxasapua fideuakin izango da isa gehiago. Eta holan izaten da normalian, batez be jatetxietan eta eguneko menutan da, azkenien dirua dauelako tartien. Azken nik batzutan etxien itxen dut, ez arroza gauzakin. Gauzak arroza purtxo batekin. Edo pastakin, pastai jartzotzen dik bete garri xatala zainik, eskusa balana sorretarako. Joan dezak jatetxe batera, arroz bat eskatzera eta arroza eta itxasapuan lausatitxo eta esate duzu, Nik hor badaukat jin eta jan, hori ez da izo, arroza asko gustatzen zait, ordan, gustatzen zait, sustantzia izan dezala, baina arroza behar dut baita ere. Orduan, naiz teoria salda onun bat eitega, arroz horri zapore handia emateko,
Noski lagungarriak ere behar ditu, ez zuk esan dut hor galduta noizean behin batzuk hortik, baina arroza ere gustatzen zaize batzuk, zuk esan, inoiz jan izan dut batean bat, dala esatu zara, denbora gehiago pasatu dut oiaskoa, otarrainskak eta jaten, arroza ero fideoa jaten, baina ia ez zeuden, ez? Ja. Orduan, horre egon behar da oreka bat, ez? Esan dezagun oreka bat. Kontua da nik gaur, sapoaren inguruan itzen duzut, Bai. Sapoa, danbolina, itxasapoa, itxosapoa, sapu, xapo, herriaren arabera, bermio modu baten, mundakan beste baten, getarian beste baten, hainbat eta hainbat modu dauzka esateko, 150 metrotik 1000 metro arterako sakoneran bizi da, normalean inguru aretsuan, olagarroa bezala eta bere azala, kamuflatzeko gai da, orduan nun dagoen arabera, kolore hori hartzen du, eta bere berezitasuna da, gehien bat hori, kainabera hori aurrean daukana, horrekin jakin aldara, bere neurriaren arabera zenbat urte dauzkan. Bai. Zenbat urte bizi horrek? 25 arte iritsi aldia. 25 urte hartu aldituzte, eta 200 zentimetroko tamaina hartu aldezakete. Arrak, emea baino txikiagoak dira, normalean, arra 250 eta 250 zentimetro tartean ibiltzen dira, eta emiak 70-75. Baina esan dagoa, 200 zentimetrotarako tamaina hartu aldute, eta hor badakigu, euneko handi bat zein da, bere burua. Itxasapoa, zapaburua batzu, ze zapaburuan itxura badauka, da? Guk zapaburuak ikusten ditugu, eta bada burua handi bat, eta erolako bustantxo bat, jaten dan azkenean hor daukagula, ia haragi guztia, masaietan da badauka, eta hemen bekaldean da badauka, baina gehiena korputzean. Hor, arraindegia eta soiezenean, karo, dana kobratzen dutzu, ez? Ez azkenean kobratzen dutzu buruak inta dana, da, askotan, ez tozu pentsetan, presizioa hundixan dauela, ze nik ikusi izan dut. Beratzi botan, 10 botan kilua. Jateko daukazu. Baina, karo, jateko zenba daukazu, ze erdixa baino gehiago burua da. Lebaz baten, ero lupia baten, ia dena jaten duzu. Karo, horregatik. Ordan hemen betikoa, erabeliko zu burua, saldaun bat eiteko, gero bere masaia jango dituzu, labean erretzen baduzu, ni gustatzen zaite zur guzti horiek, buruko guztiak eta hor aragia badago, ez? Baina, aragi esaten dana, gorputzean bakarri daukagu, ez da... Eta bada aragi bat gainera, arbaina ez jaken gustatzen pertsonei be, gustetan jakola da, umiei da, ezkenean da oso aragitxua, osea, eskenean trinkua da, aragitxua da, ez dauka holan, eskata hunditik, ez dauka ez. Eta orduan, niri holan, umiei da, ilobak eta ertoten etxien holan, apurtxo, frikituta eta hor arraina gustatzen da. Eta esan nuen nahi nuela egin, baina aberrek hartzen dizudan, badakik hartakek daukala itxasapoaren azalarekin zerbait egin da. Eta egia da, nik, arrai guztietan beti eskatzen duan, juten eize arrandeira, azalda guzti dena beti eskatzen dut. Bai. Eta sapoa bada gauza bat, azala inoiz diona jaten, baina badakik hartakek badaukala zerbait non sapoaren azala erabiltzen duen. Eta naiz goratzen zer zan, olako aperitiboen bat, ero kurruskari usten zuela, ero olako kontuen bat. Kontua da, urte guztian zehar izaten dugula, egia da erruten dituela negutik udaberrira arrautzak, orduan komeni da, hobeto ez badugu, sasoi hauetan erosten, ze, arrautza txopillo bat utziko ditugu, ero hilko ditugu. Eta eme batek 3 milioi arrautza ekoiztera iritsi alda. 3 milioi? 3 milioi arrautza. Bere bizitza osoan? Uste dut bizitza osoan izango da, baina, legunean lehatzan honek jangen nituen arrabak. Ja, tapia bat zauzen. Behitu zenbat milaka puntutzu zeuden, Patri. Ja, egia da. Orduan, egia esan hori ataduan toki esan dut, ostra, 3 milioi, agian, erruten duen bakoitzean 3 milioi jarri alditu, gure etxeko ioa baino gehiago. Diela. Apurtxoa gehiago bakarrik, Beraien bizitza guztian Euskal Herriko hainbat oioteik nahiko lukete hori ematia. Kontua da, sasoi honetan, oin erruten dute, eta esaten dut, hobeto hori arrantzale zein dute, arrapatu egiten dituzte, eta listo. Gizu, presietu dela sapo beltza, eta sapo beltza eta txuriaen artean da, hor zabelean daukaten membrana hori, telatxo hori, beltzean iluna dela, beltza, eta bestean txurian grisa. Txuria esaten dio, baina, berez grisa dela, eta presiatuagoa aragiagatik eta, hau dela,
beltza. Aha. Hala ere, sapoa, hor, badaude hainbat eta hainbat liburu hor 18. mendikoaketan non idazten zan, hemen, gure kostaldeko arrainen inguruan, itxasapoa aipatu dezan egiten. Eska, urpegi horrekin zuk imagina hau jango zaren, lehenengo pertsonak, zango zabela. Gozia hau izan, Burua hundi honek. Ze zapora aukiko dau? Ba, kontua da, lehen, ez zila presiatuak, eta hor badau el korreon egon zan 1924 urtean agertu zan artikuluan, non agertzen zan, esate zuen, arrandegian zegoen arraini merkeena, itxasapoa zela, zagardotegietan ematen zela, oso merkea eta aragi ez zala presiatua. Hor esaten da, bueno, euskaldunok ero eskenekigula ero itxasapoa prestatzen, eta hor, gerra zibila izan zanean, Kataluniatik eta Valentziatik hainbat immigrazio jende asko etorrezan ona, eta noitura kultura bat zeukaten sapoa harrapatzean. Bai. Eta jateana prestatzen, ez? Eta ordutik, ikasi omen genuela, itxasapoa prestatzen, eta, presiatzen, ez? Kontu da gaur egun, gau honetan ikusi du ze preziotan egondan, eta batzutan, merkeago aurkitzen duzu, baina normalean, zer esango du, zerbait artean, 10 eta 20 euro bitartean, Alatabe, arraina holan asko gustatzen den jendian artean, gu, egon gara, ez dakit, kuadrillan, da, igual, ondarrun, errete gixan, da, hori ez, bazkaltzen da, itxen da bezapua, oso goxua, eta alatabe jendiak, ez da nahi izaten edo nahi xau dugu, lehatza, edo pentsatzen da, ez dakit dotoria hua, edo... Ez dakit, baina... Sapoa parre txingarretan erreta jute masajatitxetan da... Bai. Horregatik, nire kuadriakuen artean da, nire... Horren artean. Sapoa parrian... manjarba, gaina umentzako peti esan duzula, ez? Ez zurra dauzka ez dakiz zer, sapoak ez daukaz inunga aitzakerik, aragi trinkoa, zaporetsua, eta, ez duela asko ezer behar, labean erreta, zoragarri geratzen dela. Hori da. Hementxe, sapoa indegun sartagin berdinean, sapoa gorde dugu, gero botateko, eta hementxe, hori, apurtxo bat, tipula eta berakatza, ontxe bebai tomatia jarriko, eta urak, gero ardabak ingo dau, horrek zukudanak eta altzatzia. Beraz, tomatia aldo zue bitxunik, birrintzeko ekarri dut, baina azkenean, pentsatzen dut, emiotela holan. Laukitxotan, hobeto. Arrantza normalean, arrastre sareak initzen da. Maila bakarrakin eta tresmailakin be harrapatzen dituzte, gutxiago harrapatzen dira, baina arrastrean, egoten da moduan itxase ondoetan da, horrekin harrapatzen dira gehienak, eta bitxikeri moduan, intzulina bere erraietatik atera zan lehen aldiz intzulina atera zatuena, saporen erraietatik atera zan, orduan, bauka medikuntzarekin, zer ikusia. Zeu. Amerikar erara prestatu dizugu hemen, ensaladan prestatu dizugu hemen, txorine hainbat eta hainbat... Abakandu erara prestatu dugu, 2 aldiz prestatu da abakandu erara etxe honetan. Orduan, aitzakiarik ez daukazue, gure errezetategian sartu altzarete, eta, itxasapoaren errezetak gaur egungo, hitz egiten egon ginen errezeta liburuetan, Euskal Herriko errezeta liburuetan, labean erreta, txingarretan erreta, Amerikarrerara, ia denetan aurkituko duzue, eta gero, beste hainbat eta hainbat errezetetan. Arrai, interesgarria, nutrizionalki, koipe gutxi, proteina asko, elegantea. Hori da. Zer gehiago? Zerandoa? Gure... Tomatia, apurtxo bat. Bikain. Erregozen da gabiz. Ebentxe, saldak, irekin aldi bat emondozka, uste dut honek daroila 10 minutu edo, ez dakit bat goi zen. Baina, emango ditxu, gero, einbidana ondo kendu aparra. Lehenko aparra hori bitxori izaten dira, zikinak botatzen dituna, baina hori salda hontan ez, salda guztietan, aragi salda egiten duzuenean, lehenko aparra gainean atatzen dena, hori bitxarekin hartu, eta burruntzali batekin kendu, eta holan, zikinak hor kentzen ditu. Patri, korrika zemoz? Bakizu 2025-ko bakizu beti, jartzen gara erronka batzu. Hori da, eta, nirama, ez da zu bezalako korrika larixa, baina, niramak, geixen indauen korrika izan da maratoi erdia.
Ta, bueno, Hogeita bat kilometro biteli. horregatik, esan dut, ez dala zu bezala, hola, Baina pila badala. Itxe itxunak. Eske ni bakarri maratoi erdia egite ditut. Aizu, hogeita bat kilometro pila bada. Eu bati ni bizi ni naizen tokitik Bilboraino jutea da, Eta lekutan dau. Ez dala gutxi. Claro, jenteak esate du bai, Donosti nolan bueltak ematen du gutxi hau dala, ero ez da izet. Baina, egin behar da, toki batetik bestera jutea. Momentutxo bat, piperautza. Oso. Vale, piperautza, eta ontsi botako zau bai. Hau bota bina, zakarrotzira. Ez, hor utzi dut. Eta ardo txurixa, ontsi hau utziko. Zubizixan, lurruntzen, eta ez, nire bai, esan, eta amak, zer esan? Korrika iten dauela, bauka utxuria korrika itxeko egunero atzoe bai, egon zan, da, egunero jaten da korrika. Eta holan, bere ametza esauskun gabonetan, dala zen nire nebakin egon da, behobia korrika iten, ez da, eta zestan, eske zurekin nahi dut, karrera bat itxea zurekin. Danik, bueno, ama, 5 kilometrokin hasiko gara, danik, zu nahi duzuna. Orduan, hasinaz, 2025an, korrika iten. Horrek... Eta pentsatu zu zeinen ero? Ez du pentsa gondiokan. Baina hori, minutu bat korrika, minutu bat ibiltzen da, holan, oitzen nabil, apurtxoka. Hori garantzitsua, jende azten da, eta lego une bai, ezken nire laguna juten dira, eta 25 minutin ditu korrika. Ez, nire amak erakutzi dozta zelan, eta dana. Ni bikotearekin hasi nintzen, eta esaten nion, ingo du, behitu, 3 oinez bat korrika, holan egun bat. Gero, holan 2 egun, gero, sartuko du, 2 korrika, 2 oinez. Eta pixkanaka, gehitzen joan behar da, ze jendeak iten duena hartuta, lehenengo gunean hartuta. Ka, nire lagunek, 10 kilometro itxien dituztenez, nik ere 10 kilometro. Eta gero, aste guztia, hilda, ez, poliki hasi behar da, oinez, bixi, ibili. Bueno, kontua da, lehen patri esan dio, nik mendiko lasterketetan hasi nintzenean, duela 2006 inguruan ero, agian 3 neska bakarrik juten ziren, lasterketa, eta 3, naiz eta azkena iritsi, 3 podiumera igotzen ziren. Eta gaur egun, alderaketa handia da, ez? Oin izan da, behobia izan zanean, aurtengo behobian, 111 emakumeak ziren. Ez? Orduan, zenbakia ja, 8.000 emakumero gerturatu ziren, eta horrela lasterketa guztietan, eta, goi mailan gainera, ez? Orduan, pixkanaka, hemen aipatu izan dut, jende asko egiten dutena, taldeak geratzen dira. Hartu, 4-5 lagunero geratzen dira, eta errezagoa da. Zu bakarrik geratzen basa, euria egiten du. Gaur ez tokago hori. Nagisa emototzu eta hor usten dozu, baina bestela daukotzu kompromesua. Hori da, eta zu gamakero lagun batzukin geratzen basara, beti, lehen hau jungo. Gainera, amak esatu ez da, eta gaur zelan egin jozu, eta gaur zelan sentitzu zara, eta... Hori da. Eta politxa da gainera, hori, ez dakit, bentsat helburu bat aukitzia, eta erronka txikia jartzea, Patri, erronka txikia. Lehenengo egon behar duzuna, zuretzetik aurrean duen farolaraino, jun. Horraino entzenaz, Enazki korrikalari trebia, baina, Baina hori beti esaten da, ez? Erronka txikia jun behar gara norbera bere buruan, ez hartu eta hasieratik esan, ez, aste betean ez dakiz zer ingo dudan, ze horrek ez du balio. Azkenian gero, ez baduzu lortzen, hor frustrazioak etortzen dira, ez? Orduan, erronka txikiak egingarriak buruari jarri, eta hoiekin pixkanaka, jungo zaete. Hemen txegure fideuak, hemen txegon garaia erregozen tomatia, tipula, berakatza, hor, arraina bebai, eta berez, hemen ingo ditugu, salteatu ez baina, nasi, eta, ontsa salda bebai, iragazi duguna, akordatzen zarielen, azafraia, hemen utzi dugula, honetarako. Beraz, botako, behitu, holaxe, eta hemen sobratzen dana, barrura. Hola, barrura. Garbitu, oso. Hori, garbi ateratzen dana arte. Beraz, horbe, ja bauka beste koloretxo bat, beste zaporetxo bat bai, eta, gehitxuko, bero dauenean. Fideuan neurria zein da, hori askotan jenteak galdetzen di. Ni normalean... Eskatzen dotzuna. Eskatzen dozuna, pasau egin zara. Nik ez tali iten du justu fideo bat. Ez pentsa, fideuak, paella bat, esan dezagun, arrozakin iten dan zerbaiten antzekoa, baina neurriak ez daukatez zekusirik. Arrozean bakizue, paella bat iteko, eta hori beti aipatzen du, ontziaren zabalaren arabera, bikoitza gutxienez, ez, 3 koitza ere behar izaten du, baina hemen, behin estalita ero dagoela, normalean nikua izaten da. Hori ideia bat ardezazuen, horrekin. Eta gero,
honekin, fideoarekin, ikusten baduzue, jungo zaite, ikusten, pixka gehiago gehitu alzaio, eta pasatzen badaba, bueno, ez da ezer gertatzen, izu. Espagetiak aldente jaten duela esaten da moduan, 10 urte ikasi du, oin arte espagetiak etxean nola jan izan ditugu, pasa egin da, orduan. Bigutxo? Hori da, ez gaitezen oin hemen ezigitzen esaten du, fideua honen puntua pixka pasatu dintzaizu. Gu kontrolatzen joango gara, behitxu honei, ereinotza gehituko zau, txaka, ereinotza barrura, eta hau azkenean pasta da, ez da arroza bezala, igual egozketa luziagoa bidauela, berez, hemen zaintzen egongo gara, egin ja dauenean etorriko gara, azkenengo minututan arraina botaten, perrexia oan txikitzen, eta dana batera zerbitzatzen. Fideoa bakizu, 5-6 minutu normalen paketea jartzen dizuena, gehiago ez du gara, bada zerbait askarra, eta hori egun ematen fideoa inbar baduzu oiaskoana, nire lehenengo aldiz fideoa inuen, lagun bat egin oiaskoa gordinik geratu zitzaigun. Zein nuen pixka salteatu pusketa handiak, eta gero esan nuen, oitxura neukan paia egiten duzunean, denbora 20 minutu hongo zan gero irakiten. Ez, fideoekin 6 minutuan, eta izterran barrukaldea pixkat geratu zen. Aldente, hori bai zauela aldente. Hortzak ondo sartu behar zitzaizkion harri, bai. Bueno, gu esan dakoa, 2 minututan, 3 minututan, berriz gatoz. Bueno, hauntxe honegia dauka bere puntua. Fideoa! Bere koloria. Beraz, ontsa ingo behitu. Arraina, txak. Barrura, eta arraina, honek, gisa da sapuak, denbora apurtxo bat bie dauelak, barruku eta eitzeko. Bakarrekin jogu salteatu, baina, segitxuan ingo da, eta bitartian, joan gora, perrexia mosten. Oso, no? Zerako gauza simplia. Nik itxartean, bueno, betorriko egarri bat nition irakurtzeko, baitu, itxasoko ekosistemak babesteko iritzi ezberdinak daude. Bai. Atera dan azkena da, bueno, niri ez dakit, ni eskema guztiak apurtzen dizkiate. Esan dute, itxasoan dauden plastikoak eskentzea. Itxasoa babesteko. Eta horrek zezentzu dauka. Arrapasak txiribiton, irakorrengo du. Ez dela, ez zait buruan salten. Plastikoek itxasoan dituzte ekosistema batzu sortu dira. Irlak eta gana sortu dira olakoak. Kontua da irlatxo horietan, Newtonerako organismoak hasi dira, eta Newton hori dira alga batzuk eta olakoak, zeintzuk beharrezkoa diren itxasoko oreka mantentzeko ezinbestekoak egin dira, ze hauek jaten dituzten gozikinak eta ez da gizar. Baina plastiko ez dute jaten. Orduan, zen nahi duzu esatea, nik oiek gustora beste, ez dakit plastikoan helduta, haitzetan helduta ere gustora egongo dira, ez dakit, nik teoria hori gehiagiz dut. Hori hau esaten baduzu, nik, benetan, jendeak hau irakurtzen du, eta plastikoa botatzen azten da itxasora. Ez que jende olakoa da. Ez da pentsetan hori olakorik izango. Patri, olako jendea bada, olako jendea bada, da, jende batzuk entzuten duela arnasa hartu gabe egotea 5 minutu ona da, eta horren ongozian ia 5 minutu egoten ziren, ze horrekin gero kolore gorria jartze zaizkizu eta kolore hartu duzu neguan. Ez dakit, Patri, jentia oso gaizki dago burutik. Horrekin, bada espada, gauzatzu da OBS esatea. Horrekin niko akordatzen da zolan gaztetxua ginenean, nerabia ginenean. Basauen holan ikastolan batzuk eskiatzera eta joaten zienak, eta gustatzen jaken aurpegisa erretzia, betaurrekoen marka hori aukitzia. Bai, nahita ematen zien, ura olioarekin gehiago emateko. Nahita ez, baina bai, gustatzen jaken, hori jendeak esateko, eski honek eskiatzen egon die edo ez. Eta, hori pentsatuzu, hain kaltegarri da asalantzako. Baina, jendeak ez du, guk hemen aipatu nuen. Egon ginen Andorran, handago landare bat jaten bauzu, zulora zoaz. Zulora zoaz. Mendi Pirineotan, ez? Pirineotan. Eta, zeukaten olako lorategi botaniko bat, erakusteko bertako landareria, eta tartean hori zegoen. Eta gu pentsatu genuen momentu, ostras, zatik ez dizu jartzen karteltxo bat, kontuz landare honekin hilgarria da. Eta bereik esan ziduten, ez okerrago izango zen. Ze jendeak probatu ingo luke.
ero norbaiti emango zioke. Bizilaguna, Bai, zarat asko itxen dau. Etxu bizkotxo bat jotzut, Bai, baina egia da, eta zuk, ez baduzu jartzen ezer, zuk jendea normalen ez da joten landarea gartzen da agoan sartzen. Nik badukatu ditura mendian noanean, belarre bat hartu eta agoan ibiltzea ero gustatzen zait. Bai, baina ezautzen ditudanak. Nik ez dut hartuko beste edozein, ez dakit, ero fruitu gorria, ero edozein fruitu ez badut ezautzen, ez dut hartuko eta jango. Perretxikoekin ez dut egiten, orduan, mendian aurkitzen ditudan beste gauzekin ez da ere. Baina jarriko bada nuke, zuten, hau, kontuz, hilgarria da, batek baino gehiago, ez da potroik. Ziur bai, Pomba. Nik esatu dut, zindagitzut, hau ez dala hilgarria, Jangarria eta oso goxua. Baspa zu probatu lehen. Jangarria eta oso goxua, hementxe gure, zapo fideua. Edo zapoa fideuekin. Vale, duda, goiara ero sardeska? Nio, txardeska nik. Zuko jara. Hombre, mesedez, jo, lako gauza beti. Arroza ere, etxean, inor ez da benean, goiarekin. Inor ez da benean? Bueno, nahi dut esan, etxekoa daudenean, bakarrik. Bueno, bestela, Bueno, bestela, ez da, jendea ez da, zein goiarekin jaten. Detaile bat, neatzako zapua moztu izan, eskartzen dizut. Bixondako, erdibana. Bai, Bueno, goxua, azkenean, pasta... itxastiak arraina eta holan saldaun batekin, fideuekin, goxua beti dago. Eta pasta jateko azkenean, beste modu bat. Hora. Eta nik, honekin, postre erraz eta gozo bat. Laranja eta jogur kopa. Lau osaiekin, zerbait erreza eta goxua eta elegantea prestatu aldugu, esanako, azte bukara. Ondo beratzeko golan. Bai, hemen, eskenean, golan, geruzaka jartzen duen dana, holan geruza ezberdinetan eta beti oso ikusgarri geratzen da. Itxur oso bada. Bai, eta goxua da. Eta hau bada, sasoiko zerbait, laranja dauzkagu, jogurra, kasu honetan, hauntzan ekarri dut, etxean hori naukalako, eta erabili nahi nuen. Nire gustokuena. Eta ero, laranja mikatz marmelada eta gaieta batzuk edozein gainetik bota nahi dizkiozua, baina ni espekulos gaietak oso maite ditut, ordan hori ekarriko ditugu. Eta nola ingo dut? Erraz. Laranja bizian zuritu, gero atalak atera eta hau laukitxotan moztu. Marmeladarekin batuko ditugu, gaietak pixka bat txikitu, eta gero muntatzeko garaian, laranja mermelada geruza bat azpian, jogur krematxoa gainean, gero gaieta txikituak eta bukatzeko laranja atal bat eta menda ostotxo batekin aurkeztu. Hori esan da, zuzendari jauna, atera alzara kanpora eta menda osto batzuk ekarri aldizkiazu? Eskerrik asko. Bera urte gisa, argazki bat atarako eta gero Bai. postprodukzioan jarriko dugu. Bai, beste aukerarik ez dauka. Hau da, zuzendari izatea da alkate izatea modan, patre. Alkate zezare, 365 egun 24 ordu, ez? Baina betu, ze formala da, ze joan itxen da mendan bila, beste batek esango zaben, bidaliko zaben, taldeko, beste ez. Taldekoak lanean ari dira denak, hau dira kaskoekin jarri eta bi kamarak, alez apuntatzen, gertatzen dien guztia, eta kontrolatzen berak menda hartzeko eta esperrexila. Ordan, nahi dut esan, dano hori tomatia da! Dano daukagu. Bueno, bizian zuritzea zer da? Hartu eta azal guztia, hau da, horrela nahi dugu. Txuri hau, ez dugu nahi. Atal txuri hau mikastu egiten du. Laranja mikatze horret daukara da, azala. Ni marmelada hori pila gustatzen da. Txuriak kendu. Bueno, hau ingo dugu lan txurian, hau da, txuri guztiak kendu, garbi, eta ero hemendik atarako ditu atalak, ondoko mintza, hau, bitxarteak honen hartuko ditu, eta hemen daukagu, inungo asalik gabe, laranja atala. Hau atarako ditu, hiru, gorden goitu, gero gainean apaintzeko, eta gainerakoa txikitu, eta marmeladarekin naziko du. Perfecto. Orduan, txak, hemen. Ondo ikusten dutzut. Ikasiko, hau, pixkanaka, truko hartzen joan behar da,
eta hasieran, bueno, laranjarria eraman guzue, baina egia esan, mintz hau txuri hau kentzea garrantzitsua. Bai, eta gero atsegina itxen da gainera hauan. Atsegina ingo dena bai, izango die espekulos gaietak, zigorrek aukeratu ditxunak, eta bueno, marka asko dauz, baina egisa da, ez dela marka baten gaieta, baizik eta da, gaieta mota bat oso ospetsua dela, Alemaniako Westfalian, Frantzian, Herberetan, eta Belgikan, orduan da, gaieta bat Gabonetan eta San Nikolas egunian abenduak 6an jaten dana, gaur egun urtean zehar, eta da gaieta bat oso espeziatua, oso goxua, normalen kafiakin eta ataratzen dana holan kafetegietan. Bai. Eskerrik asko, zuzendari jauna, zerako sorta. Bikain, asmatu du. Bai. Eta gaieta honena, nik esan minauena, dala, ontxe, oso ospetsua da ze, indabolako krema bat, gaietako lan, danak birrinduta eta krema bat oso ospetsua injana, eta horrekin itxe dituzte, gazta tartak, donutzan gainean botatzen dituzte, hamburgesan gainean eta ikusi ditzuta, ana? Zagar tarta baten errezeta duganik, gozogile krema beharrean, krema horrekin? Krema horrekin azpian. Eta agian egatzen dut. Krema goxua da. Eixa esan, goxua dela. Baina nik ikusten lan jatetxeetan ikusten denean. Espekulos gaietaren gazta tarta. Neetako da, seinale gorria. Nik ez dute, errezeta batzuetan zentzua aurkitzen dio bestatzuetan ez. Eta nietzako zentzu gehien dagoa kafesniakin bustita. Bai, edo gaurko laranja eta jogur kopatxoetan. Zer gainera, hauka ez, gintxaur muskatua, kanela, vainilla, eta nik uste dut hori oso ondo joango dela, gaur zigorrek aukeratu ditxun osagaiekin. Hori ziur. Eskerrik asko, Patricia Vicente. Zerragatik. Hemen, nahi izan eskero, hor, bota dudana, hortan, sukatu lan tutu eskero, baina nik hau likido ez dut nahi geratza. Bertan ere, suku pixkat ataratzen diogu, Oso ondo. Eta ontxe, bukatuko errezetia kontaten, edo bukatuko usaioa albiste on batekin. Eta bakitzue, zientzialariek aurkitzu dauela modu bat atmosferai metano gutxi hau edo botateko, igortzeko. Eta hori da, gure beiko itxauei, euren elikadurai, algak sartzia holan gehigarri bezala, suplementutan edo gehigarri moduan. Pentsutan da, hori, alga, bai. Ezkenean, informalki hitz egiten, honek puskerra botaten dabe beixak, metanua igortzen daue atmosferara, eta horre pile bat kutsatzen dau. Orduan, hori ekiditeko edo gaz horreik gutxi hau botateko, horrek galgak sartzen dake euren elikaduran. Eta konturatu die, esnian eta ez dala SB pasatan, ez dotzala zaporerik ematen, ekoizpena berdina da, beixei be osasunez ez jakeze pasaten, eta ondo, baina hor dau jasangarritasunan puntua, guztiz jasangarri ez dakize puntutan aino dan, dauz alga gutxi eta behi asko. Orduan, honek industrialki ez ekoizteko honek algak, hor dabiz moduak ontxe ikusten ia zelan enleike. Eta zer da, alga espezie berezi bat, esan algak, pasterretan dekusten dio pila, ez dakit nik alga berezi. Edozein algak ez dut uste balioko duenik. Igual izango da alga konkretu bat, edo alga desberdinen nazketa, azkenean, ez dakit pastilletan edo izango da, baina gehigarri bat da, ez da alga Holanda meria, baina konturatu die 140an murrizten dauela honen gazen igortzia, beraz, ez da gutxi. Zientzialariena da ikusgarria da, jente betxia benetan, ze batzuk esaten dizute batean plastikoa botatzeko itxasora, eta beste batzuk... Hori ez da inork esaten, ez konfundidu ez gure. Hori, zientzialari batziok esan dakoa da, nik esan dudan lehen plastikoarena... Beagurot esan, inobezek ez... entzuteko hori txorien da, txorienen esan dago ez, txorien ez dago esan ez ebez. Txorien bakarrik notiziak irakurtze ditu eta konpartitze ditu. Hori da, eta presio berdinen saltzen dizkizuegu, baina egia da, alde batetik esatezu, itxasorez bota plastikorik, eta ero bestatzuk, hor itxasoan atatzen din algakin, metanoa, nik ez da, zentzu pixkatekin, hau beste plastikoarena esan zutena botatzeana, ez dakit, neurri batean izango da. Eta argi dau, aragisa gutxi hau jan bidala. Hori batez ere. Hori da argi dauena, beti gabiz holan tiritak jartzen da, partxia jaten da. Beixei emongo zau algak, eta horrekin, jangeike beti bezala. Azkenean aldatu bidana da, gure bizimodua, oiturak eta gure bizimodua. Kontsumitzeko daukagu zan oiturak eta gaur egun, lehen garai batean gure aitxona monek eta horren beste gaur egun jaten da naragi beste ez da jan inoiz. Eta
eta gizatiak besterik ez zeukanean, bakarrik aragi. Bueno, gero nausixe zinean bai, nera itxona Jesusek, behin igual aragixa etzagunean da, Juani, ze pasatzen da ba? Eta gaur ez da bolan janaririk. Zaberetako aragixa zan janarixa. Eta beste dana zan, aperitiboa. Baina hori da gehiago falta izan dutenak. Hori da. Gabezia izan dutenak. Hori da, gerra zibilen da... Gu ogin mamitan hasi garenok, ez dauko olako inungo. Bale, hoxe indosuna da, laranja marmeladakin nasi. Bai. Bale. Orduan, laranja, omen bitestu daukagu, laranjaren gozogarri moduan, laranjaren marmelada erabiliko du, eta gero, laranja bera ere erabiliko du. Geruza bat, behian, laranjana. Haue bai izan leke goixan sagartarta bat, sagartarta bat, gazatarta bat izango bazan bezala, ez? Gaieta sakonien, gero jogurra eta gero hori gainetek. Nik ala ere hemen nahi dut, eta hau bai, egin behar baduzu etxean, gaieta bukaeran bota, ze hemen kurruzkari nahi dut geratzea, gaineko gaieta hori koska iten diogunean, Hau da, ez krema intzen nuen, kremarekin bezala, zerbait behar du, nik koska itea, eta albada, kurruzkari badago, hobeto. Orduan, oin, pillu. Oia, gardinen, heliko du. Jogurra, geruza bat. Baina, hauntzana, ez dakizu zenba gustatzen gaten ere jogur hori. Hau zora garria da. Baina, hau, haitxitek ekarri egunien egon zan Pirineoetan, eta etxe bat, bordatxo bat, erosi dau. Oso urruti. Eta... Inobesek ez topateko. Eta kontua da, justo, ekoizle bat dago, hauntz jogurra saltzen duen, hauntz gazta, hauntz esnea, eta jogurra saltzen dituela, eta kajaka bat ekarri zion, eta hemen gaude gumeak egunero jaten, saltxitxek ekarri dau, eta hau, ezin dago. Orduan, gaieta batzuk, pixkat, nahi bazue, trapu batean erolan hartu, pixkat poltsa batean sartu, birrindu pixka bat. Laban bateken. Bai, eta kontua da hemen, ez duela, hau zein da ez duela nahi. Ondo. Ale batzuk hartuko ditu hortik, eta orduan. Profesionala nahi ez muan. Very professional. Horrekin hautza ez da hartuko. Pentsatzen horrekin hartu izina gaieta. Ez, Patri, mesedez. Like this? Holan, ematen du hori, Ona garela eta gali. Bani, nahi ziten, pizzeta. Ba, euskatetxean eusitut eta gindanak iltzen diolako pizzekin, ni nahi ziten. Eta? Naranja. A ber, menda moztuko etzuta putxo bat, honek bai, gaineko puntako hori... Hori da. Eta ikusi duzu, azkenean, zerbait, goxua eta erreza egitea, ez da gehi kostatzen, ez da inbiarrolan goi mailako sukaldaritza ero ez da izer, eta noizean behin olako errezetak kartzen dizkizuegu, eta hemen daukazue gure laranja eta jogur kopa. Ia ba. Koiarak? Bi koiara, goi mailako koiarak, goi mailako postu bat da. Oso ondo. Ia ba. Hori zutzako eta honetzako. Bai, elkarroan laugeike, mesedez, laguna gara. Ba. Lehen ez dulke entzun zaitut eta. Horra. Zoragarri fresko. Bota. Ni holakotan, gero, gehitzen, gomenigarria daukite aldamenean, ondokoak gehiago hartzen baitu. Zoragarri xa. Oso ona. Osua benetan, Gaurko menua, benetan, amarrekua, Hau, bitxu, hola, zerbitzatzeko, zapatu honetan, domeko honetan. Osua eta gero postria. Bai. Eta gaur gozoarekin bukatu dugu, eta astelenean horrela hasiko gara, gozoarekin baita ere, beraz, hemen ez dut zaitu. Agur.